Beste urte batez ere, arrautzak hemen plazara atera dituzue, eta azoka berezia, zer da bertan aurki daitekena? Bai, hemen frutuk eta barazkiak eta untxiak eta animalik eta barazki guztira, klase guztitako generoa, herrikaoa pixkat azaltzeko, jenden aurren, horrekin osatze dugu, hemengo feri gora bera. Giroa launtzen bali maiu, egun erba pasatzeko modu bat, jartze du herritarran artean, kanpo ditotzenak denako mieduta oten die bai. Betere, janedana ezin du falta eta bertan ere postua jarri duzu ez? Jendea ere gerturatzen da horrela. Bai, janedana, gero ondoren bazkarie eta maiketako ere bada mitxe, hemengo Martintxu elkarteak antolatuta. Eta, gure bizimodola izan du, eta guk lehen usuario esaitziatiken, eta belauntza beti izatea, gambela bete arrautza izena du, gure demoguzin lehen diken da, arrautzak belauntzeko nolako dien foratu jendei eta historioi denak. Izan ere, belauntza baserritarren herria dela esan daiteke, bertako baserri plana egiten dute lurrean, eta bereien produktuak azaldu izan daiteke? Bai, gehiena da, hemengo baserritarran generoa nola izatean, ekologiko aldetik enda nahiko laundu edau, eta hortiken, hori erakusteko jendei, okazio hau herrina montatzen dugu, bai. Kanpoko jendeak ere, badu bere, postua edo jartzeko aukerarik? Bai, kanpotik batez ere, hemen ikustezu bezala, pitxiak eta gaztetxok hemen, herri bertako gaztetxoi bezea emateko, ilusio emateko, kanpotik ene, holako puesto mordo batekin osatzen dugu plaza inguru hau, bai. Eta lotxa hori gorde, ho ez da zu paso doble.